Orain molekula diatomikoaren biraketa espektroa aztertuko dugu, eta horretarako goratu behar dugu zein den biraketa energiari dagokion adierazpena. Izatez energia J zenbaki kuantikoaren funtzioan dugu eta bere adierazpena ondorengoa dugu. H barra karratu, J bider J gehi bat, zati bi IJ. Non IJ molekularen inertzia momentua den, baldin eta egoera elektronikoa, molekularen egoera elektronikoa J mailan badago. Eta molekularen inertzia momentuaren adierazpena ondorengoa dugu. Da molekularen masa laburbildua, bider molekulak J energia elektroniko mailan egon dagokion bi nukleoen arteko oreka distantzia. Distantziaren karratua. Guk normalean, batez ere, kontsidatuko dugu, gehien bat guri interesatuko zaigun egoera elektronikoa oinarrizkoa izango dugu, eta hori dela eta orduan J hori 0 kontsidatuko dugu. Beraz, egoera horretan, oinarrizko egoera horretan, oinarrizko egoera elektronikoa oinarrizko egoeran egonda, molekulari dagokion inertzia momentua mu R0 karratu izango dugu. Eta horrekin batera hementxe dugu biraketa energia hoiei dagokien grafikoa. Lehenengo eta behin hementxe dugu, hauxe dugu, egoera elektronikoaren energiaren grafikoa nukleoen arteko distantziaren funtzioan. Ikusten duzuenez, hementxe minimo bat dugu eta minimo hori R0 izango dugu. Hau dugu, R0 hori dagokio. Gero, horrekin batera, hementxe dugu energia mailak. Energia maila horiek ditugu vibrazio energia mailak. Eta gero bestaldetik goratu behar dugu, biraketarekin lotutako energia mailei dagozkien magnitude ordena da milielektronvoltekoa. Beraz, energien arteko diferentzia oso txikia dugu. Beraz, gainezartzen badugu, vibrazio energia maila horien gainean egon daitezken biraketa energien mailak hementxe ditugunak, hementxe irudikatzen direnak izango lirateken. Adibidez, lehenengo marra honi dagokion J zenbaki kuantikoa 0 izango genuken, izatez J0 izan da orduan biraketa energia 0 izango dugu, eta orduan vibrazio energia maila berdinekoa izango genuken. Hurrengoa J berdin batekoa, gero izango dugu J berdin bikoa, eta bar. Orduan, eremu elektriko bat aplikatzen badugu molekularen gainean, horrekin lotutako fotoiak izango ditugu, eta molekulak zurgatu egin ditzake fotoi bat, edo bota egin ditzake, igorri egin ditzake fotoiak, eta ze aztertzen dugun, ze nolako espektrora aztertzen dugun. Hori dela eta, guk bakarrik biraketa energia maila kontsidatzen badugu, biraketa mailen arteko transizioak egon daitezke. Baina, baita vibrazioan gertatzen zitzaigun bezala, edozein transizioak ez dira posibleak. Badaude hemen ere halako hauta arau batzuk. Zeintzu dira kasu honetan biraketaren kasuan daukagun hauta arauak. Berriro ere hemen hurbilketa dipolarra kontsidatzen badugu, orduan hementxe daukagun hasiera eta azkeneko egoeren arteko Jaren diferentziak transizio horiek posibleak izateko ondorengoak dira. Delta J, transizioak posibleak izateko, dira plus minus bat. Hori da daukagun hauta araua. Orduan, J maila batean egonda, joan daiteke edo J gehi bat edo J minus bat mailetara, hau da aldameneko mailetara joan daiteke. Orduan, fotoi bat zurgatu egiten bada, J matetik beste J gehi bat maila batera joan daiteke. Orduan, demagun, fotoi bat zurgatu egiten dela, eta orduan J mailatik J gehi bat mailetara doala. Orduan, zein da transizio honi dagokion energiaren aldaketa? Energien aldea, horretarako egin behar duguna da, azkeneko mailaken hasierako maila, horretarako hementxe ordezkatzen badugu, hementxe dauzkagun adierazpenak, ondorengo adierazpena lortzen dugu. H barra karratu, zati
J gehi bat. Orduan, aztertzen badugu espektroan ikusten diren energien diferentziak, eta jakin badakigu CJI dagozkien, posible da aztertzea hementxe daukagun koefiziente hau. Eta koefiziente honekin lotuta daukagu molekularen inertzia momentua. Orduan, espektroa aztertuta, molekularen inertzia momentua aztertu edo kalkulatu indezakegu era ez zuzen horren bidez, hau da, espektroaren bidez. Eta molekularen inertzia momentua neurtu ezkero, orduan, molekula inertzia momentuan adierazpena hau izan da, eta jakin badakigu ze molekula mota daukagun, orduan, molekulari dagokion inertzia momentua jakingo dugu, beraz, hemetik kalkulatu dezakegu ere zein den molekula horri dagokion nukleoen arteko oreka distantzia, R0, da, J egoera elektroniko batean egon da, baina normalean guk kontsideratuko dugu oinarrizko egoera elektronikoan egon da, bai, ez badikute beste kontrakorik ezaten. Orduan, bai, beraz, biraketa espektroen bidez, nukleoen arteko oreka distantzia neurtu egin dezakegu. Beraz, aztertu edo kalkulatu egin dezakegu molekulak duen beste ezaugarri fisiko hori. Bai? Adibidez, hementxe dagoen taula hauetan, ikus dezakegu hainbat molekula diferenten arteko oreka distantzia. Hementxe dagoen bi kolumna hauetan, hemen eta hemen, agertzen dira molekulen arteko oreka distantziak. Izatez, bi molekula mota ditugu, alde batetik eskerreko taula honetan ditugu molekula ionikoak ditugu, eta eskubiko beste taula horretan molekula kovalenteak ditugu. Izatez, atomo berdinez osoturiko molekulak ditugu. Orduan, honekin batera baita disoziazio energiak ditugu, baina kasu honetan guri gehien bat interesatuko zaiguna izango da, baita kuriositate bezala bakarrik, zeintzuk diren molekuletan agertzen diren oreka distantzia horien magnitude ordenak. Orduan, ikusten duzuenez, lehenengo eta behin, molekula konbalenteetan agertzen diren oreka distantziak ionikoekin konparatuta txikiagoak direla. Hori da lehenengoa ikusten dana. Izatez, ez dira zenbakiak oso txikiak dira. Izatez, hementxe dugun molekula txikiena, H2 molekulei dagokio, eta kasu honetan daukagun oreka distantzia bat Armstrong baino txikioa dugu, 0,75 Armstrongekoa dugu. Baina kloro-kloroen arteko oreka distantzia dugu handiena 0,2 Armstrongekoa. Aldiz, molekula ionikoetan ikusten duzuenez, hementxe bi maksimoa 3 Armstrongekoa dugu, bai dugula pixka bat handiagoa, baina, behintzat, euki ezakegu zein den oreka distantzia horren magnitude orden, gutxi gorabeherako magnitude ordena. Beraz, hemen atal honetan egin duguna da, aztertu egin dugu nolakoak izan ditzakegu biraketa espektroa, eta biraketa espektroa aztertuz molekularen ze ezaugarria atera egin dezakegun. Kasu honetan, atera egin dezakeguna da nukleoen arteko oreka distantzia.